Oso polita, Plaza oso polita da egiteko gauzak. Guain deitu diot eta... Naroa gaizkiak. Naroa ondo ipini behar dira. Horrek isa jartzen Bai, hori egin kontan. Zerri zagoztu bai. Hasia, Hau etxan dorritzen uste. Batez ere gorazi nahi genukena da, justo orain 10 urte herriko tabernek jasandako garzonada. Aipatu nahi genukena da, justo garzonada hori zetorrela Urretxuko kasuan eta Aldiriren kasuan, konkretuki bere egoitzaren inguruan urrats berri bat, urrats handi bat emateko garaian. Batzuek jakingo dezute, asmoa zegoela beste egoitza berri batetarako salto emateko momentuan geundela. Eta esan behar dugu, orain dela 10 urteko garzonada horrek nolabait baldintzatu duela azken 10 urte hauetako jarduna. Ez da erresa izan 10 urte hauetan jarraitzea, denok dakizuten bezala eta beste prozesu batzutan pairatu den bezala, Aldiri Kultural Elkartearen kontuak blokeatuta daude eta zentzu horretan juridikoki eta edozein ekitaldi aurrera emateko eta zailtasun askorekin. Orduan, 10 urte pasatu dira kondizio horietan, orain dela hilabete batzuk atzera, holako hausnarketa bat egin zen gaiarekin, badakizute prozesu hori horandikan hor dagoela irekita, ez dakigu zenbora arte, eta nolabait iritsi da garaia erabaki bat hartzeko batez ere egoitzaren inguruan. Eta hartu zen egoera gaurko garai honetan egoitza ixteko erabakia. Zentzu horretan nahi genukena da berriro ere eskertu bai Aldirin lanen egondan jendea, Aldirin lan egiten lagundu duen jendea, bere bazkideak, Ezker Abertzaleko jendea. Gogorazi ere bai, hemen gurekin ez dauden herriko presoak ere bai, eta batez ere nahi genuna helarazi da garai honetan mezu positibo bat, Aldiriren egoitzak fase bat demagun izten du orain, bere funtzioa bete du urte guzti hauetan, eta hemendik aurrerakoak urrats berriak etorriko dira, eta horretan zalantzarik ez daukegu. Orduan nahi genukena zen, nolabait ezakit agurra dan edo gero arte bat dan, gaurko festa honekin ospatzea, gaurko egunan sobeski sentimendu asko kontrajarrik egongo dira, baina nahiko genukena da festa egun bat izatea. Eta zentzu horretan, jendeak gustora egon dadila, aspaldiko lagunak hemen saludau, eta hori, gozatu bazkariaz, eta topatuko gerala berriro egunerokotasunean hemen herrian. Lo voy a tener en cuenta yo. Ya sabía yo. Herencia. Pues una fiesta privada. Es pequeño,
Amarekin egin gau egia. Amarekin. Zela marinera. Ingenieroa, realmente. Gora, langilea! Segi honekin. Ja, baina saldu ezer. Lehen eukizue. Bai, ni bai, gabe bai. Justu baso bat. Ya está, solo. Kantatzeko grina handiritxi behar badata hori da gauza jakina. Baina bazkari ontaz gozatzen eingo dugu alegina. Berso eta kantu bai ez igaro bazkaloste atsegina. Bai ez ota kantu, bai ez igaro, bazkaloste atsegina. Musikariak bizkor dabiltza jo ezazue balasai. Bestela nola denok ezkaren ritmoa segitzeko gai. Bazkari hontan ez gabiltz beste batzuetan bezainalai. Aldiritxi behar digute, baina herriak bizirik dira. Aldiritxi behar digute, herriak bizirik darrai. Hola jarraitu behar genuke parrezka eta izetan. Herriak segi dezan aurrera beste hainbeste urtetan. Herriak segi dezan aurrera beste hainbeste urtetan. Barruan dugu hemen guztiok ondo pasatzeko arran. Kontua kontu manten dezagun aurpegian irriparra. Nik ahotsakin arazoak da nereak rima kaskarra. Barriola da talde honetan profesional bakarra. Barriola da talde honetan profesional
profesional bakarra. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Albistea. Beraz hitz egin behar dugu sukaldearen diztiraz. Beraz hitz egin behar dugu sukaldearen diztiraz. Txipiroiak baino gehiago nahi honitun albondira. Etxata, patatak bai? Patateik bai, maitxus? Bai? Bueno, ba, ez da egun batzuntzako hori igual pozgarria, baina nik uste dut deno triste gaudela, bai? Eta, esateko gauzatxo batzuk badozkagu kuadrian izenean, bai? Maitxus, hor zaude. Barkatu, Asun, Mikel, Gotzone, Mariaje, denok lanen egontzaten guztiok, ze hor egontzate Arantza, hor egontzate lanen. Baina txatari zerbait esan diogu, kuadrian izenen eta guri umen izenean. Bai, Mariaje? Bai. 7 etxe Frantzian idatzi zuen Bernardo Atxagak, baina guretzat urtetan etxe bakarra izan da aldiri. Hor hasi die gure umek, hor egon die gure umek, txatan inguruan. Aldiri txata, txata maixuz, maixuz txata. Museo handi bat txata, asko erakutsi diguzu eta aurrera. Bide berria eta seguro eukiko dezula aurrera begira etorkizunen gauza asko. Museo handi bat zenei pertsonalki asko eskaini diazu. Mila esker txata, mila esker.